etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ale Mendi! Ongi etorria! Ale Mendi! Utzi bakean! Ale Mendi! Utzi bakean! Ale Mendi! Utzi bakean! Iruñetik ez dira pasako! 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 Ez dira pasako! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ongi etorria! Ez zarete! Ongi etorria! Ez
Mira que los picoletos van a empezar a poner multas. Venga, mira. Buah, lo raro es que